eskerrik asko elkarrizketa onartu izana. Elkarrizketa nondik norakoa maiatzak 21 Aretxo Altan jokatuko den aditasun torneo horretara begiratuta joango da. Eta elkarrizketan sartzeko apur bat, nola ez egin beharreko galdera. Zertan oinarritzen da Genuine txapelketa eta zer da? Maiatzako 21koa, lau euskal talde egongo gehan, Reala dabi antolatzen zuekin batera, udakin batera, guk uste du gainera atletiketik Realak antolatu behar daula, eta da gure arteko, lagun arteko partidu batin, eta apur bat anistasun hori kaleratu, erakutsi, herriratu, atxabaltarrak gerturatu deixien, horixe, eta gure arteko, lagun arteko partidua, baina beti be, Genuine taldiekin. Genuine taldia da diskapazitatea intelektuala dituzten, 150 baino gehiago dituzten pertsonak, klub bakoitza bere talde dauko, bai Alavesa, bai Eibarra, bai Reala, bai guk, atleti moduen, eta guren arteko jokatzeko hori aukera bat, txapelketa bat sortu gendun aurrek urtean, eta jarraipena eman nahi diogu. Aurten jadanik bigarren edizioa izango da, suposatzen dut Aretxo Aletar bat izen da, berezi izango dela etxea buelta hori, ez? Niretzako atxabaltara bueltatzea oso berezia da, eta udak iten dauen ekintzetan parte hartzea be oso berezia da. Badakidalako udak garrantzia handia ematen dutzala bere arlo sozialai, eta oso ondo egiten dauela lan, eta aukera hau ikusi gendunean eta ikusten genduna baliogarri izan zeikela herrirako, hartu genion, eta urte askoen jarraitu deixela, eta, por supuesto, herrira buelta hori atletikoko Genuinekin niretako sunkigarria da. Futbol arruntarekin aldatuta, saugarri bereizgarri batzu dauko futbol jokamolde honek. Zer onura nabarmenduko zenitxun, ze beti izaten da Genuinen lelo nagusiena da ez, askotan emaitzak ez duela inporta. Zer dela eta lelo hori? Bai, ligak proposatu zauenian, Espainiako liga nagusiak proposatu zauenian Genuine txapelketa bat sortu lehenengo eta bigarren mailako taldiekin Espainian, bere lema oso garbia zen, compartir antes que competir. Orduan emaitza futbolistikuei indarrak entzen genion, eta beste balio batzuk bultzatzen genituen ez. Batetik, olako neskamutiak baino, olako pertsonak aukera aukitia kiroleiteko, beste batetik beren referentziazko klubetan egotia, kasu honetan euskal klubetan, baina gertuko klubetan eta irudia dien klubetan. Beste batetik, beste klub askokin partekatzia eta danon arteko komunidade bat sortzia. Eta gero, bisibilitatea ematia, ez? Eta Genuine taldea, ligak, olako txapelketak, anistasunanak, iten dauena da hori, ez? Eman apur bat ikusgarritasuna, bisibilitatea zeiten dan, ez? Eta pertsona hauek gizartean dauzela erakutsi, ez? Ikusgarritasun hori nabarmenduko zauken onura nagusi gisa, beste gainontzekoaren gainetik? Bai, niretzako lehenengo eta behin pertsona hauei espazio bat eman behar zaielako hauren pertsonak kapazitateak erakusteko, eta futbolak kasu honetan kapazidade horiek erakuste ditu, beste batzetik elkarlan bat iten dugu, klub moduan batzen gaitzu euskal klubak, onura hori ere bada, importantea da, danon arteko zerbait sortzen dugu, eta nik uste dut ikusgarritasun hori oso garrantzitsua dela kaleratzia. Ez egotia gordeta, baizik eta tokitara jutia. Eta kasu honetan udak bere eskaintzia, bere etxera jutia, bere instalazioetara jutia, txapelketa zoragarri bat disfrutatzen, oso ondo, bai. Eta amaitzeko, bialdu dasale hori mezu bat, maiatzako 21ko txapelketa horri begira? Nik esango neuzkie denei juteko, momentu zoragarria pasa behar dauiela, futbolak zenba gauza batzen duen ikusiko dauiela, ikusiko gaitzuela beste ambiente baten, beste futbol mota baten, eta merezi dauela, eta derbi desberdin asko ikusiko dituztela
barra eta algara artian. Eta nik uste dut iniziatiba hau udatik urtetziak, ni asko posten hau, eta gainera etortzeko, futbol saletua dana agertzeko, beste futbol motat ikusiko dagoela, eta sekula ez dagoela urtengo decepzionauta. Beraz, etortzeko. Oso ondo igor, eta espero maiatzako eta batien, elkar ikusiko gara. Hantxe ikusiko gare, bai, eskerrik asko zuei. Hau pau da.